pasito a la izquierda, otro pasito a la izquierda y unos pasitos hacia adelante para colarse en la fila del súper con mucho disimulo. Irudietan duzuena Down Fundazioak egindako kanpaina da. Down sindromea duten pertsonek beste guztiok dauzkagun kexa, zaletasun eta arazo berdinak dituztela aldarrikatu nahi dute. Hacerse un tatuaje. Y Eva ha decidido tajantemente... Gaur Down sindromearen eguna da eta euren nahia lan egitea da, lanpostu arrunt batean, lankide batean. Pertsonek beste... Ha dado un pasito a la izquierda. Iaz emakumezkoen txapeldunen ligako finalak edo Rubiko Europako finalek izan zuten moduan. Eta 3 erakundeen itxaropena atletik final horretan izatea eta Europako titulua Bilbon geratzea. Emilia ha dado un pasito a la izquierda, otro pasito a la izquierda y unos pasitos hacia adelante para colarse en la fila del súper con mucho disimulo. Irudietan duzuena Down Fundazioak egindako kanpaina da. Down sindromea duten pertsonek beste guztiok dauzkagun kexa, zaletasun eta arazo berdinak dituztela aldarrikatu nahi dute. Hacerse un tatuaje. Y Eva ha decidido tajantemente... Gaur Down sindromearen eguna da eta euren nahia lan egitea da, lanpostu arrunt batean, lankide baten laguntzarekin. Horrela ondo egokitzen dira lan merkatura, beste guztion modura, hori da nahia, baina errealitatea bestelakoa da. Asel Belategik dauzka datu gehiago. Bai, eskerrak asko. Euskal Autonomia Erkidegoan Down sindromea duten 6.100 pertsona daude lan egiteko prest. Baina 128 bakarrik daude lanean. Euretatik gehienek zentro berezietetan lan egiten dute lan. Eta 113 bakarrik egiten dutela enpresa arruntetan. Beno, Asel, eta zuk gaur egun non egiten duzu lan? Nik Bilboko Down sindromearen fundazioan. Eta zer egiten duzu hor? Nik harreran nago familia guztiak etortzen dira bezero bezala, nik bezala bazkideak baita, eta zerbitzu desberdinak daude. Bai, txikitako terapiak, jolasgunea, aizialdi kluba bat, eta bueno, hortik nire lana da, arduradun guztiak daude lanian, eta nik ditzen ditut, gero batzartzeko hango familiakin. Eta hori egiten duzu astelenetik ostiralera, ezta? Hala da, bai, bederatzi terdietatik eguerdiraino, ordu betetatik terdietan ateratzen nauk. Eta zer moduz, gustura zaude? Bai, oso gustura nauk, bai. Bueno, eskerrik asko, Asel. Hori da Aselen adibidea, hori da bere kasua, baina beste batzuk ere badaude, asko daude, eta ezagutu izan nahi ditugu nola bizi diren. Kaixo. Korreoa. Eskerrik asko. Aritzeko 23 urte ditu. Ibarrako udaletxean hasi zen lanean duela 2 urte pasatxo. Nik lortu nun hemen lana bereziki arguna ikastaro bat inez. Udal zerbitzuetako arlo guztietan aritzen da, bulegoan, liburutegian, kiroldegian. Itetena da paperak eta jaboiak eta horiek behiratu, eta bukatuta egoten maia egola, jazea. Nu jarri behar dizut. Bai. Ostiralero bezalaxe, kartelak ere jarri ditu, herrian izango diren ekitaldien berri emateko. Eta lankideekin kafetxo bat hartzeko tartea hartu du. Yo a la máquina. Vamos a hacer los calcetines. Lo metes por aquí y le metes un gramo. Endikak 18 urte egin ditu kirolden da honetan lanean eta ez du aspertzeko denborarik. Alarma konprobatu, reponditu gozak, pertsatu Europak eta horako gozak. Futbola bezain gustokoa du lana eta bertan egin dituen adizkideak. Honekin edoze gauza egin dezakegu. Lankidekin oso hona daukat. Harreman gozoa dauzkaterekin, nirekin, bai, eta ondo disfrutatzen dut. Marina eta Oier hasi berriak dira Deustuko Unibertsitatean. Te paso.
Marina informazioan. Dame el aula número 10 que han venido a recoger. Oier bedel lanak egiten. Gure apostua batez ere da enplegu arrunta laguntzarekin bultzatzea, azkenean askoz inklusiboagoa delako eta pertsona honien independentzia eta autonomia garatzen duelako.